Ahotsen bidezko aginduena da, teknikak etorkizuneko etxebizitzaren proiektuan bildu dituen teknologia berritzaileetako bat. Ok, Google, luz ambiente verde. Ongi etorri Tiny Housera. Pongo en verde la luz ambiente. Gaur egun, 7.000 eta 700 milioi pertsona bizi gara munduan. Eta Nazio Batuen erakundearen arabera, 2050erako populazioa 11.200 milioira iritsiko da. Hazkunde honetan, 65 urtetik gorako pertsonen proportzioa bikoiztu egingo da gaurtik eta 2050era. Izan ere, hazkunde hori bizi itxaropenaren igoerak eragingo du neurri batean. Adineko jendez osatutako gizarte baten etxebizitza beharrak bereziak dira. Egoera berri horri irtenbidea emateko eta jasangarritasunaren bidean sakondu nahian, teknikak Euskadiko Lanbide Heziketaren ikerketa aplikatuko zentroak urrats bat eman du eta eraikuntza osotasunean hartu du etxe bat proiektatzeko orduan. Emaitza Tiny House deituriko etxe mugikor adimendua izan da. Proiektuaren lehen ardatza, familia profesional desberdinen ikuspuntuak bateratzea izan da. Gaur egun, eraikuntza sistemak aldatzen ari dira, eraikuntza jasangarritasunaren aldeko apostua bene-benetan beharra dago eta hildo horretatik joan behar gara. Eta hola hasi ginen proiektu honetan, eraikuntza obra zibila, zurgintza, altzarigintza, energia eta ura, elektronika, elektrizitatea, eta zerbitzu kulturalak eta komunitateko zerbitzuak beraien artean, ikastetxe desberdinen arteko, elkarlan bat osatzeko asmoarekin. Jasangarritasuna da proiektuaren bigarren ardatza. Hori dela eta erabili dituzten materialetan jarri dute arreta. Gaur egun hormigoia da eraikuntzan gehien erabiltzen den materiala mundu osoan, eta karbono dioxidoaren emisioen 8% eragile. Teknikan ingurumena errespetatu nahi izan dute proiektua martxan jartzerako orduan eta egurra hautatu dute lehen gai. Euskadiko azaleraren 155 basoz estalita dago, beraz 0 kilometroko lehen gaia da. Gainera, egurra eraikuntza material natural eta berriztagarria da. Iraunkorra eta zainduz gero ez da amaituko. Eta zergaitik erabili dugu egurra? Egurrak baditulako hainbat ezaugarri, etorkizuneko eraikinetan onuragarria izango dianak, ez? Alde batetikan karbono aztarna baxua dauka, beste alde batetikan isolamendu termiko aldetikan oso ezaugarri onak ditu, baita ere isolamendu akustikoak, eta beste ezaugarritako bate onuragarria dana etxe bizitzan da egurrak daukala ahalmen bat, dala airean dugun hezetasuna egokitzeko ahalmena dauka. Bestalde etorkizuneko eraikinek berdeak izan nahi badute, hondakin gutxiago sortu beharko dituzte eta material birziklatuak erabili. Proiektu honetan, egurraz gain, teilaturako birziklatutako kautxua erabili dute. Aldi berean, etxearen efizientzia energetikoa bilatu dute. Etorkizuneko etxeak lehen esan bezala, efizienteak izan beharko dute, kontsumoa aldan gutxiena, kontsumo eskaera aldan gutxiena eduki beharko dute, eta horregaitik bai
efizientzia energetikoa landu beharko dugu pasiboa eta aktiboa. Pasiboa digunean esan nahi du gainazala egon behar du ondo isolatuta eta hermetikotasuna lortu behar dugu. Eta beste alderdi batetikan ere bai, energiak izan behar duen energia berriztagarriak eta baita ere energia hori monitorizatzeko aukera edo sistemak integratu behar dira. Horrezaz gain energia metatzeko kotxe elektrikoen baztertutako bateriak erabili nahi dituzte. Materialak aukeratuta, bertan biziko direnen beharrei erantzutea izan da hurrengo urratsa. Hain zuzen, irisgarritasuna izan da proiektuaren 3. ardatza. Proiektu honetan nabarmendu nahi ginen, batez ere gure gizartean, pertsonak eta gure bizitzan aurrera goazen bitartean ere bai, eraikuntza beharrak desberdinak izaten ditugu. Ez da berdina, famili batek daukan eraikuntza beharra, bere etxe bizitza nola bizitu den eta nola bizi den, eta adinen gora goazenean eta batez ere behar bereziak dituzten pertsonak ere bai, etxe bizitzari zer eskatzen dioten, eta teknologia horrek bere ongizatean eta bere bizimodu eta kalitatean hobetzeko, ze ekarpenak egiten aldiozkion, ez? Irisgarritasuna lortzeko, teknologia berriek etxe bizitzetarako eskaintzen dituzten aukera guztiak aprobetxatu nahi izan dituzte. Etxe honetan erabili dugu Wi-Fi teknologia, hala ere gaur egun erabiltzen da bai Fitbit edo Z-Wave eta teknologia horiekin lortzen da alde batetik energia murriztea, kontsumo oso gutxi daukalako, eta beste alde batetik tresna guztiak konektatzeko MES sistema erabiltzen du, sare berezi bat, eta konektatzen dira dispositibo guztiak haien artean hobeto komunikatzeko. Aginduak ispiluan kamuflatua dagoen kontrol paneletik, ahotsaren bidez, Pongo en blanco la luz ambiente. Ok, Google, luz ambiente verde. Vale, pongo en verde la luz ambiente. edo mugikorretik eman daitezke. Erabat domotizatua dago etxea. Wi-Fi teknologiari esker, etxetik kanpo ere barruan gertatzen dena kontrolatu daiteke. Kamera batek eta sentsore sistema batek gertatzen denaren berri ematen baitute. Teknologia aurrerakoia edo nork erabil dezakeena. Bizitzaren etapa eta egoera ezberdinetan bizi kalitatea hobetzeko pentsatutako etxe modeloa egiterakoan ikasi dutena, lanbide heziketako hainbat familia profesionalen irakasle eta ikasleen artean hedatuko dute. Etorkizuneko eraikuntza gizatiarragoa izan dadin.